Kaixo lagunok, gaurko honetan Academia de Cupcakes izeneko mai jolasa aurkeztu gura dut. Academia de Cupcakes, pasteleroen eskola izeneko mai jolas hau, 8 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko modukoa da. Betiko moduan jolasian hasi aurretik ingo dagoena da kaja zabaldu, eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Hementxe mai gainean itxi ditut jolaserako eduki guztiak. Hasteko eta behin badaukon 7 minutuko iraupena daukon areiezko erloju bat. Bestalde, jokalari bakoitzerako badaukon madalena molde sorta bat, bai? Kolore berdinekoak danak eta danak berdinak. Kasu honetan irudikatuko dugu 2 jokalari jolasten dugula, orduan sobera geratzen dien 2 molde honek jolasetik aparte itxiko ditugu. Zer gehiago, baditugu bai erronka txartelak. Eta erronka txartelak daz 3 koloretan multzokatuta. Jokalari kopuruan arabera, urdinak 2 jokalarintzako, berdiak 4 jokalarintzako eta larroxak 3 jokalarintzako. Eta azkenik, edukiko dagoena da jokalari bakoitzerako madalena moldiak ipintzeko platerrak, bakoitzak bere kolorian, eta elkartrukerako plater printzipala. Academia de Cupcakes jolasian jolasteko jokalari bakoitzak ingo dagoena molde sorta hori hartu eta bere platerren artean buruz bera erdiko platerran gainean ipini beharko dugu. Eta gutxi gora bera jolasian hasteko itxuria hauxe izango da, bale? Nola jolasten da mai jolas honetan? Mai jolas honetan danok batera jolastuko dugu. Zergatik jolas kooperatibo bat da. Eta helburua izango da gure koloreko, kasu honetan 2 jokalari gazlako, kolore honetako erronka guztiak 7 minututan egitea, bai? Zer gertatzen da? Erronka bakoitzean madalena errezeta bat dauku, bai? Eta errezeta horrek baditu 2 alde. Jokalari bakoitzan aldia izango dara, jokalari baten aldia eta beste jokalari zen aldian. Eta 2 jokalari zen artien edo jokalari danon artien lortu beharko duguna da gure platerretan errezeta hau egotea edo moldeak, kasu honetan, modu honetan egotea. Hortarako, mobitu beharko ditugu moldiak. Eta zelan mobiluko dien, ontsa esplikauko zuet. Moldiak mobilu beharko die banaka, bai? Gure platerran artean, banaka. Molde handi batek estali aldau txiki bat, bai? Baina txiki batek ezin dau estali ez berdina edo ondixagoa dana. Eta importante, banaka. Trukerako platerrak erabili geinkebe, bai? Horrelako gauzak egiteko, bale? Adibidez, ez da urrenkera berdinen, baina iguala da, bai? Orduan, kasu honetan, jokalari honek bere errezetia egin jaukiko leuke, baina honek lortu behar dauena da urdina biztan iztia. Eta igual, guk lagundu beharko dotzago. Guazen ikusten. Erreman gautaran hemen, ez pasteleroen moduan. Vale. Marioko zaitxuet pixkatxo bat, baina lasai, Berak ja injaukiko leuke, baina larroz hau lortu beharko dut barne hartzia horrela. Lehen esan dauko moduan, erronka danak egin beharko ditugu 7 minutuen artean, eta horretarako elkar laguntzia eta moldeen mugimendua elkarrekin adostia edo elkar laguntzia, batez be laguntzia eta importantia. Eta ondo komuniketia. Hauxe da Academia Cupcakes, gure artean be modu kolaboratiboan jolasteko aukerakoa den jolasa. Gaurko bideoa hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri aukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.